Bueno, unibertsitatera sartzeko probak gainditzeko, egia esan ez dago misterio handirik, ikastea, besterik ez dago. Ondo ikastea, ondo prestatzea azterketak, hau da, egin beharrezko ikasgaiak, hori ez da inongo baliabide estra bat, baina hortaz gainera importantea da baita ondo irakurtzea galderak, azterketak nahiko antzekoak izaten dira eta ikasle gehienek badakite nolakoak diren, eskuragarri dituztelako aurreko urteetakoak, baina ondo pentsatu zeintzu diren aukera onenak eta horren arabera saiatu lasai egoten eta ondo egiten. Hala ere, badago kontutxo bat, nik esango nuke beti baliagarria den edozein azterketetarako, eta da ahalik eta modu argienean idaztea eta bidaltzea mezua.